Bigarren printzesa. Idazlea, Iauin Oram. Itzultzailea, Jose Antonio Ormazabal. Begarriek prest, asteragazi. Baziren behin, bi printzesa. Lehendabiziko printzesa eta bigarren printzesa. Lehendabiziko printzesai lehendabizikoa izatea ikeragarri gustatzen zitzaion. Baina bigarren printzesai bigarrena izatea ez zitzaion ja gustatzen. Horregatik, bigarren printzesa egun batean basoragan zen, 8 grisakin solastera. Eta alaxe errantzion. 8 grisa, zazi gaur atxean jauregira, eta jantzazunera izpa. Modu hortan izango naiz lehendabiziko printzesa. Eta 8ak, ez errantzion, izta pentsatu ere, berak ez zuela janen, aspertu zela gizakiak jatiaz, ondorioak arron larriek izaten zirela beti, eta orain, veganoa bihurtu zela. Momentu hartan, bigarren printzesa, hartz marroian gana joan zen, eta alaxe errantzion. Hartz marroia, favorez, ezkondu zaiten ere izbakin. Modu hortan, lehenengo printzesa erreinutik ganen da, eta ni izango naiz lehendabiziko printzesa. Hartza, harritu gelditu zen. Hau beti hortz. Ez da pentsatu ere, nola ezkonduko naiz ni zure aizparekin. Ez da munduko azkeneko pertsona balitz ere. Eta orduen, bigarren printzesa, jauregiko sukaldian sartu, eta alaxe errantzion, sukaldariei. Sukaldari, labian sartu eta erran ere aizpa, edo bertzela desagerdadia lurreunezko dei batean. Ni lehenengo izan nahi dut, eta hori lortzeko aizpan erondotik kendu beharra dago. Eta zu nire agindua bete beharrean zaude. Bai, egingo dut. Baina zuk ere eman beharko didazu zerbait. Zer nahi duzu? Bitxiak eta bitxiak zure amaren bitxiak. Dauzkan guztiak nahi ditut. Saiatuko naiz. Holaxe, bigarren printzesa sartu zen isilik bere aman gelan. Eta poltsikoak bitxiz bete zituen. Dominak, diademak, erlojuak, idunekoak, katiak, pultxerak, brotxak, belarritakoak, orraziak, eraztunak. Bihotza, erloju zalatatxu bat bezala zeuken. Tiki-taka, kolpeka, belaunak berriz dardarka. Hain zegoen urduri lapurretan ari zen bitartean. Etzen konturatu dontzeia guatzia itera gelan sartu zenean. Eta etzen konturatu erregina nola sartu zen dontzeian bile. Eta etzen konturatu orezko bidamak erreginan bile nola sartu ziren. Ez da guardiak nola sartu ziren orezko damen bila. Etzen konturatu gelazain handie guardien bila nola sartu zen. Eta ez da erregia gelazain handien bila nola sartu zenik ere. Bigarren printzesa etzen konturatu lapurretan harrapatu zutenik. Dontzeian egarrez hasi zen arte. Erreginai arnasa estutu zitzaion arte. Orezko damak zorabiatu ziren arte. Guardiak hau errantzuten arte. Horta bilor. Eta erregiak tronu gelara eraman zuen arte. Erregia eta printzesa bakarrik gelditu ziren tronu gelan. Eta orduen erregiak errantzion. Hitz egiztu. Hemen nago. Zer gertatu den entzuteko prest. Baina bigarren printzesak ez zion sekula inori errango zertako zituen erreginan bitxiek. Oiez, burue makur-makurrin eta ez zuen imaginatu nahi ere zer gertatuko zen norbaitek bitxiek zetako zituen jakinazkero. Handi pixke batera, erregina sartu zen gelan. Ideia bat zeukan buruen. Bitxiekin zertan ari zinen, erran nahi ez badiguzu, guk asmatu beharko dugu. Garbitu eta dizdiratzu jartzeko hartutuzu. Eta bigarren printzesak buruekin ezetz erran zuen. Errege eta erreginetara jostatzeko behartzen dituen bitxi guziek. Baina bigarren printzesak berriz ere buruekin ezetz erran zuen. Orduen
norbaiti mateko behar altzen dituen bitxiek. Horren ordez, zu nahi zinuen zerbait lortzeko. Eta orduen, bigarren printzesak eskuekin behiek estalita aurpegie kusten ez zitzaiolaik negarrez hasi zen. Eta aitz totelen artean alaxe erantzuen. Bai, lehenengoa izateko. Harritu gelditu zen bigarren printzesa. Bere gurasoi behire, ez baitzuen berak espero zuen zigor beldurgarrik jaso. Erreginai poza eta lasaitasuna nabaritzen zitzaizkion aurpegien, eta erregiak alaxe errantzion. Eskerrak errandakuzun. Zaziorein amatxoi bitxie jasotzen laguntzera. Hemendik aintzin, lehenengoa izango zara, astelen, asteazken eta hortzileretan. Eta alaxe pastu zen. Eta lehenengo printzesa, aste arte, hortzegun eta launbetetan izango da lehenbizkoa. Eta erran bezala pastu zen. Eta igandetan, denok izango gara lehenengoak. Erran ezakitu zuen erreginak. Eta alaxe izan zen. Erran, lehenengo printzesai kostatu zitzaion pixket bederen, beti lehenengoa ez izatean oitzia. Bigarren printzesai ere. Hasieran behintzat kostatu zitzaion pixket, batzuetan lehenengoa eta bertzetan bigarrena izatea. Eta igande batzuetan, arazo batzuk sortu arren, denak arrastoriontsu bizi izan ziren handik aintzin. Sukaldaria ordia ez den arras gustora gelditu. Marmarka aldein omen zuen jauregitik. Berak, nahi zuen bakarra, bitxiak eta bitxiak baitziren. Eta gainera, ez zuen jakiten, asteko zein egunetan zauden. Eta ala bazan, edo ez bazan, sar dadilek ala bazan. Eta atra dadile, gure ametxetako plazan.